Errezeta egin aurretik, platerak listo ditut. Niretzako eta gonbidatuarentzako. 1 eta 3. Bat eta 3. Bada espada berriro. Guazen. 1 eta 3. Literaturan bezala gertatzen ari zait. Liburu bat idatzi eta trilogia bihurtzen da. Berriro zenbatuko ditut. 1 eta 3. Orain usten dut baietz. 1, 2 eta 3. Kaixo lagunak, eguerdion, eta mankai, ongi etorri. Zer moduz? Oso ondo. Oso ondo. Oso guztua. Gu bai guztua zuen menukita. 3. liburuakin etorri zea, Martin Martinana, ez da? Hortxe da. Noizatea dala betikan? Ba, irailean. Irailean. Baina, bueno, oantxe ja Durangoko azokarako prestaketan gaude. Eta, ze, guztua gelditu zea? Oso guztua. Oso guztua. Zeruna, hori garrantzitsua da. Gudan guztua gelditzeko, seguruna. Bai. Bueno, badakit aurreko netorri zinean txerrikumia prestatu gendula, Eta kontako izut gero horrek zekarrizun. Bai. Bueno. Kontau, gu irrikitan. Eta zesan behar nizuen, badakit ere bai, beste gauzatxo batzukin basatozela eskuartien, ez da? Bai, txerrikumian arira etorri zianak. Vale. Bueno, elkarrekin ingo deuna da patata beteta, ikusiko zue, beste osagai hau guztiekin, eta gero holandesa berezi bat ingo deu anetakin, eta aldi berian dana kontatzen jumiarrez, badoz? Bai, saiauko naiz. Adi lagunak, kiston errezeta, eta ehundoko konbidatu da gauta. Bueno, lagunak eta mankai, garatuko izuet pausuz nondik noa ibiliko gean patata ekiteko garaian. Patata ingo deuna da, lehendabizi, ondo garbitu uretan, zeatik ankero igual asalda guzti jarriko deu platerian, Bale. eta egoz ingoitugu. Behin ondo egozita dodenean, ingoitugu iriki, eta gero pixkat zuluain, gehiago sartzeko barruan jarri behar deuna, eta ingo deuna da, barruan jartzeko ikusiko zue. Hemen inber deuna da, alberninia eta tipulina sartaian goxatu, inbiar deuna da gero perretxikok eta tomatere bai bertara bota, beste alde batetik ingo deuna da pinazik tostatu eta bertan gehitu, ziazerbak bukaeran sartuko ditugu, eta bukatzeko ingo deuna da gazta sartu, feta gazta kasu hontan, bale? Horrekin ingo dituguna da patatak bete, eta patata beteta da honean gainetik holandesa botako jo. Holandesa normalen gurinakin egiten da, gaur oliokin ingo dugu. Ingo deuna da gorringo katea arrautzetatik horrei limoi birrindura eta zuku pixka bota, aneta sustantzi pixka emateko, aneta dela eneldua, eta gero ingo deuna da hori ligatu olio virginakin, gatzan puntua jarri, eta patatan gainetik botako du. Ados? Ona, bikain. Bueno, ingotena da nik patatak ondo garbitu, eta egosten jarri. Eta beste alde beharko deuna da, behitu, tipulina adibes. Bale. Setu laukitxotan normal, sustarra eta txortenak endu, lehendabiziko geruza eta bestia laukitxotan jarri. Bale, oso ondo. Venga, hoi zure kontu, eta nire jungonez gainuntzeko gauzak txukuntzen pixkanaka. Patata jarriko deun egosten. Esan dizutena, hako genuen zuritu, eta orduan ez genuen garbitu beharko. Baina nola nahi ditugun, asalata guzti erabili, bere indarge jaukitzeko patata betetzeko garaian. Zuritzen badeu hausteko errexo da. Nei azalakin asko gustatzen. Katalunian pila bat ikutu. Baina lokatzakin ez. Ez, lokatzakin ez. Orduan behar zeu, zatik hemen lokatz puntxoak eta ukitzaitu. Bai, gajo dian patata horiek, eta gero ere bai kanari eta junda mojo pikonekin da, ze goxuak. Nik horrekin eukinun indigestio bat behin, bai, txarra, kete kagas, que te cagas literal. Baina ze, mojoakin o bultzatzen ibili zinanakin? Ez, mojoakin. Gaina lanea junginean, da buf, gaizki. Potentek dia gaina, batzu gordinakin, da geho zilantropila bat, eta... Ez da broma, Eta ingo xua dauk, azte zaur, mojo, rojo, mojo, verde, mojo, venga, barroa, kontu zibili behar da, bai. Bai. Bueno, kontatu, liburuana.
Martin, Martina eta gaueko. Gauekoak. Hoi iteko garaian. Batekin aztezea eta irukin bukatzezu, edo ja buruan bazenukan hiru izango ziala. Ez, hiru izango ziala klarunakan. Vale. Eta hasieratik nahiko zehatzeon ja nola zatituta egongo zian liburuak. Eta, bueno, ni oan ja lasaitu naiz, hasieran esaten nun, kapaz izango naiz hiru idazteko. Nola ez. Benetan, ez zaizu. Baina hori adibidez egiten dezu, hirurak idazte dituzu, zan dezun bezala, ja buruan dakazuta hirurak idaztezuta gero banaka argitaratzen jutezea, edo gio bat argitaratu bigarren idazten jartzen zea. Nola kuidatzen zuen? A ber, lehenengo bilak nahiko batea idatzen ditun. Ze argitaletxeak elkarrek naizun, gaur egun ala dalako dana, super askar argitarau, ez? Ja. Ez astutzia jendia, ez da? Hori da. Eta ordu lehenengo bilak zeuden nahiko batea, eta hirugarrenan bai, ja eskaini diot bakarrik denbora pixka gehiago. Bai. Adibidez, zenba denboan argitaratu dituzu? Noiz etorri zan aurrena eta noiz etorri dia aurrengoak? Aurrena etorri zan lehengo urteko irailean. Bigarrena etorri zan lehengo urteko abenduan. Vale. Eta hirugarrena... Eta hirugarrena aurten. Osea, urte beten argitarau dia hirurak. Nahiko bixi, ez da? Nik esan nion elkarreko, hau baino azkarro ezin da. Baina, bai, oso bixi. Oso bixi eta horre beak ere funtzionau du, egia da... Bai, jendia rapauta dago eta orduan ja bestia nahi du eta hor arrapatzezu jendia, ez da? Hori da. Oso ondo. Eta, adibidez, bado bigarrena irakurtzia aurrena irakurri gabe? Ez da komenigarria? Neharre zain naiz, baina kulana da. Eta hori triste, ez da? Ez da zureatik. Ez, behitu, lele, komeni da... Bota bertara nabazu. Komeni da banaka irakurtzia, baina posible da, bigarrenetik hasi, nik hirugarrenetik esango nizuke ezetz. Ze horiak gauza asko galdu dituzu. Bigarrenetik bai, ze... Bai, digo ez dela galdute biltzea igual, ez da? Bai, hori da. Baina bai, danak irakurtzen baituzue, hobeto. Irakurri hirurak. Presio berezi badago hirurak hartzen badia? Ez, baina buruan hori... Bazio, zehoze berezia pak bat, oain pakak eta olako gauzak oso modan daude. Baina ez, momentuz ez. Bueno, ez da zer gertatzen. Baina liburuskak erosin presio honien etortzen dira. Edo? Dakaen lan eta gero nik esatet ezke ia doain dia. Ez da? Imprenta kostatzen dana, azalera eitia, barruan pasazun denbora guztieten nahi dazten. Beitu, liburu bat, euro bat. Euro bat irabazteu idazleak. Euro eta piko, segun ze dakazun. Osea, imaginau. Orduan, da liburu tegiak ere hor daude, zoragarriak dira, eta liburuak horre badazkazue. Venga, arrapatuko dugu hau dena hola, labanakin hola. Vale, hau erakutsia zu ondo. Hori da, vale. Bueno, eta honekin pasu jo. Eta behin, dakaunian horrela, ja, arrapatzen deu. Eta, triki, barrora. Vale, albergina urtzi zut, ingo deuna da, zuritu, ingo zu zuritu, eta mamila ere bai puxketetan ingo dugu, vale? Oso ondo. Venga, zure kontu hori. Vale. Bueno, eta hor, historio mordoa daude barruan, ez da? Mordua. Spoilerrekin gabe, kontatu pixka. Zuri vampirua gustatza eskizu. Hau, mostu ite jozu o lehengo zuritu? Puntxa mostu, bai. Bai, ez? Bai, zuri vampirua gustatzen? Bai. Gauian ibiltzea desite gustatzen zait, eta vampiru normalen gaben ibiltzea dira, ez da? Hori ba. Ni bai esan. Vampirua gustoko aldin badituzue, hirugarren honek vampiro oso eharra daka. Protagonistetako bat vampiro bada. Hemen Euskal Herrian ere batzutan pentsatzea vampiruak Transilvaniako gauza badala, ez? Hemen ere Euskal Herrian gure mitologian badaude. Eta itzalak deitzeia. Eta nahi asko gustatzen zitzaiten itzalan kontzeptu hori, ez? Eta gero, Martin adakau, eta bere lagun kuadrilla, herrian intzun lagun kuadrilla, hoie jarraitzeu izaten protagonistak, hirugarren hontan. Baitare, zakit, biharamuna irakurri dezu horri egia, ez da? Dator hor, idatzi dezu esango genuke. Biharamuna ze zentzuta? Piskat hor gainetikan atzekaldek irakurtzen eta bakit hor mundua zapusten nahi gehala eta horri gure esku da hola, ez da?
A ber, azkenian liburuak beti dira zerbait dakae politikua, ez? Mezu bat eramaten du, ez da? Beti, zuria, personala. Eta nire kasuan, ekologia bada zerbait asko arduratzen hauna, eta karo, hor bada, aizue, zehai gaiten amalurrakin, gure mitologian amalurra guretzat oso garrantzitsua izan da beti, osea, nekazaria gea, ez? Eta usten dugu itxasu gauza badala, mentila bestia dala, eta hiriburua bestia dala, baina danok bat gea, ez da? Hoixe ba. Danon artean egiten dugu, amalurra, ez da? Hoixe da. Eta orduan, hortaz hitzein nahi nun. Hau nola nahezu, Joseba? Hori laukitxotan ingo deu. Laukitxotan ingo deu, hoi da, lehendabizi hola moztu, ondo jartzeko garrantzitsua dela tablan gainen gauzak zuzen eta ondo egotiak ez egoteko... Bestela... Hori da. Drama. Beitu, eta guain hori nahazu xerratu, berriro xerratu eta laukitxotan ganin. Bale, oso ondo. Nik dudabakat berenjenan inguruan, da leyenda urbana bat aldan, o zer, nik beti esnetan jartzet, edo gatza botatzei olenu eta ura, kentzeko... Bai, mingostasuna pixkat, edo xamurtzeko, edo... Egia esan gauzak esnetan jartzitugu nian xamurtu iten dia. Esniak berele toke laktio ematen dio eta horre xamurtu iteu, adibes, jendiak iten du potxakin, txirikin, pixkator sartu, eta gero bigundu iten dia. A ber, baina nik ondo zukaltzen badia eta ondo goxatzen badia, azkenian ondo gelditzen dia. Egia da, segun, bakeo, plantxan huelta nahi baituguin, eta pixka gatzetan usten baitugu, eta pixkat esatena deshidratatauten badia, bakero, ez du hainbeste ura botatzen lapikuan, eta erresago iten dia. Betu, bakizu nina gatela errezeta nire bikotia, ja, 20 urte goaz elkarrekin, eta gehien gustatzen zaion errezeta, asperginiak ininten dut. Bai? Bai, eta beak esatit, Joseba gaur asperginiak erositut, eta betiak iteizkio. Gu egiten deuna da, osoikan hola moztu, azalda guzti, mamila atea ite jogola, mamila atea pixkat, zulua egiteko, gaur patata egingo jogun bezala, eta iten deuna da, laberatu gatza pixkatekin. Orduan, ateatzeak gero ja, asperginia erreta laben, eta barron jartzen dio, tipula, ateatzen dugu mamila, piperren bat, gero igual nasanoi pixkat, dena txiki inda. Horrekin bete, gero bexamela bota, gero gazta bota, eta laben berriro erre. Hori da... Eundokua. Eta egia zan, da errezeta bat, zetitzen, Joseba, gaur erositut alberginak eta bai betiak inberrituzu. Eta bueno, askotan izten nahiz etxe eta prestatuta dakat, Bai. Barazki jaerreta, oilea labian, da ni bexamen laitet eta titatutata eta labea. A ber, eske kozineru aukitzia etxian, bikote... Tribu ona. Tripua, hori marabila da. Bueno, hemen txe, amankai. Barazki martxan jarri deu, patata egosten jarri deu, eta ingo deuna da lehendabiziko erreportaia ikustea jungo geha. Bale, oso ondo. Erretegi batea goaz, laia deitzen da, eta bertan beti gauza errakititu. Guazen haber gaur zein diguen. Kaixo, Joseba, jo nahiela naiz, laia erretegiko sukaldaria, ondarri bin gaude, eta gaur platera bat aurkeztuko dizuet. Laia erretegian 19 urte dara mazkigu, 2006ko maiatzean iriki genuen, beraz urren urtean ja 20 urte egingo ditugu. Hasieran erretegioa eginan, eta baita ere sardotia bagenun, sardokupelakanen zeudelako. Urtea pasatzean, eta gero beste apostugu diferentzia baten genuen, eta bihurtu gehiago erretegi gastronomiko batean. Gure oferta gastronomiko nagusiena parrillan oinarrituta dago. Zegatik parrillan, lehenengo plateren artean, asko beta asko parrillate pasatzea alako. Bai barazkiak, baita itxaskiak ere, baita arrainak, eta batez ere haragia. Haragia da gure produktu eskatu dena izango litzakena, eta ospe eta fama handiena eman diguna. Ez bakarrik Euskal Herrian, baizik eta mundu mailan baitere. Arraza ezberdinak lantzen ditugu, madurazio ezberdinak, baina beti Kantauri itxasoko haragiak izaten dira. Bitxatzen egia pixkat kilometro 0 da. Laguntzeko daukaguna da, sekulako ardo bodega bat, erreferentzi pile batekin, sardoa noski ere kartan badaukagu, oso sardo politak eta berezia.
Gaur egun etortzi egun bezero mota edo da, bertako jendea, Euskal Herriko jende asko dago, estaduko jende asko, eta batez ere bai, mundu osoko jendea baita ere, izan leke Ameriketatik, Asiatik, edo zen lekutatik etortze dira. Eta orain, errezeta bat egingo dugu, ikusiko duzue. Gero egingo dugun errezeta izango dira lekak, txingarretan salteatuta, udazkeneko boilurrarekin. Ikusten dezuenez, hemen osagaiak bi dira bakarrik. Alde batetik leka dazkagu, bestalde udazkeneko boilurra, tuber untzinatu ditzeana. Garai honetan erabiltzen den trufa nagusina. Lehenengo goza, lekak 4-5 zentimetroko bastoi txikitan moztuko ditugu, juliana moduan. Behin lekak moztuta dazkagula, ingo duguna da uretan egosi, ura eta gatza noski. Orduan bertan egosiko ditugu 3-4 minutuz, eta gero ura eta gela dakadan kubo batea pasako ditugu, egosketa edo kokzia mozteko. Honekin lorteko duguna da, alde batetik dagoenean bezala gauztea, egosita, eta bestalde lortuko dugu betari kolorea mantentzea. Berde polita lortzeko, noski. Bestalde ingo dugu boilurraren olioa. Boilur olioa egiteko beharko genuke alde batetik ekilore olioa eta bestalde boilurra. Hoi dena, sukaldeko robot batean birrinduko genuke, eta gero utxean ontziratuko genuke poltsa ondo itzi, eta gero labean egosiko genuke 50 gradutan 2 orduz. Laia izena jarri genion erretegiari, nire emazte Amaiari ukurritu usteilako izen hori jartzea. Zergatik, izen motz bat bilatze genuen, hasiera baten. Eta gero ere kontuatu ginen, Hondarri bezalako herri bat, arrantzale herri bat, kostakoa, baitula beste esparru batzuk eta beste giro diferente batzuk, beste auzo horietan, abiltzaintza eta baratza landu izan dira. Beraz, harremana bilatu genuen, Laia bezalako erramita batekin, horregatik ditu dira. Bestalde, beharko genuke baita ere, lekan krema bat. Hore egiteko beharko genuke lekak, sukaldeko robot batekin birrinduko genuke, gatz puntua jarriko genuke, olio pixkat bota, gustu ona emateko guzti horri. Orduan, bakarrik galduko litzakeia platera montatzea. Aurrena jarriko genuke leken krema bol baten azpian, gainetikan lekak zehaltedutak bere trufa olioakin da guzti, zero gainetikan rematatzeko boilurran xafla batzuk egituko izkidu gainetikan. Bueno, Joseba, hau da gaur egin dugun platera, nerezunean Laia errategian elkarrekin probatuko dugu. Agur eta eskerrik asko. Hau Hondarribi, gora Laia erretegia eta Jon. Ze gauza garrain duen, batza eta bazuakin horre, Eharra. Krematxo hori, leka horiek, gero boilurrak ze zapore ematen duen, eske da goxua. Goxua, bai, eta gaina. Garesti da, garesti da, baina gutxi bota behar da, eta azkenien, zenbat kostatzea? Nik oso gutxitan egiet, berrikatotzen dianian, eta eske hor desberdina daude, batzuk kultibokoak izaten dira, bestiak basatiak izaten dira, eta gio, badago bat txurilla dana, beltza dana, desberdin daude. Baina potente dianean, eta ona dianean, igual kiloa 1.000 eurotan. Bale. Baina kilo bat ez tezu jaten ez da urte guztien, Ez, hombre, ez baina, ostras, bai, garesti da. Baina, ematen dio hori pixka botata, zapore bat gure platerei, mila esker, jarraitu horrela goxatzen, eta goxatu erazten, eta ze bodega eharra dakazuen, ai ama. Bueno, hemen jarraitzeko, ingo deuna da, mankai, tipulina ja goxatu zaigu, eta alberdina botako dugu bertara. Eta behin, hoi bertan dakaula, ingo zuna da, perretxiko hauek, atea, eta sustarra moztu ingo jau, bale? Beitu, erresa dia, nahiko garbi etortzen dia gaina, kultibokoak dia, guztan alde moztuko jo, gogorrago aukitzen duela, eta perretxikoko lala goituko. Olaxe, bale, oso. Venga, hauek zure kontu. Bale, nire kontu. Eta ningotena da, pinazik. Xigortu pixka sartaian, hau pixka kudeatu, eta bagoaz txerrekitxarraka. Gero jungo naiz, behin hau, xamurtzen danian, murrizten danian urateaz bertzaio alberdinei, jungo naizena da, botatzen bertara, tomatia. Bueno, eta Durangoko azokarako, biegun faltadia. Biegun. Han ikusiko zaitugu ez da, liburuakin ez da? Bai, noski, gaina bostian, dala, bostian beti lehengo gunean, institutua juteia. Bale, ikasleak eta ados. Ikaslea juteia eta ikasliantzat haiek irikitzeue. Azoka, eta han egongo gea urtzile honetetani, pixkat fantasia eta aventura liburu hauekin,
sinatzen, eta norbaitek duda baldin badazka, liburuan inguruan, edo Argitzen, kexak. edo, bale. Ze, karo, Kexak. Ez dut uste, ez kexak dut uste. bukatzezunean... Kexak ero Instagramen, raka. Hauren dana ondo, dana ondo. Hori da eta ero, ra. Labanka da. Atxilamar, nola da, onbizi modua, Kristona, bai. Hane ongo gea, bostian, osea, animau, etorri, eta... Zenekin egongo, osea, liburuak inbadaki baiet, zein gehiago ongo zate. Urtzile honet, oantxe baita ere beak beste fantasia liburu bat argitaratu du, eta elkarre baita ere argitaratu du, bueno, Harry Potterren trilogia euskeraz oso ikustez, bai. Eta, bueno, horre ongo gea, etorri. Hor gaztetxoketan bai, izango dira, adi ongo diala, ez da azkenean Harry Potterrekin eta hor... Harry Potter, nizteit, ez da inoiz pasatzen modaz, eta, bueno, baizu, euskeraz dao eta hori balore bada. Oso ondo gaina itzulita. Ez que, gaina, aurten, 60. urte hurrena izango da Durangon, ez da? Bai. Eta gaina, aurten dator lelo batekin kulturaren jaialdia, ez da? Beti izan da kulturaren jaialdia, ez da? Baina guain hor nahi du azpimarratuta dut, ez da? Bai, a ber, bakizu hain gaina, gaur egun geru eta gehiago etiketa hain berdiala gauzak, ez? Zai zertarako, baina, bueno, kulturaren jaialdia, beti izan da. Beti izan da. Jaialdi bat. 60 urtean, eta espero du beste 60 urtean irautia gutxinez, ez da? Bai. Osea, berra badaka azkenean, bai. Euskerak emateu gio eta gehiago dakaula, baina gio eta... Bai, a ber, hor... Kezka batzuk ebazkau, ez da? Bai, a ber, hizkuntza beti eraldatzen jun berdu, baina egia da kulturak eukitzia, bai, jaialdi hori, egia da, bere espazio hori, euskal kulturak, horrek ere emateiola, ez da, beste nola baiteko haunditasun bat, edo, bai. Eta ez dugu aipatu, Martin nahi, lehenoen beste bakizu, alde batetik beste biltzegea, segertatzen zaion azken liburu honetan. Ber, azken liburu honetan gauza asko gertatze eskio, batzuk esainonak, horregatik esan dut igual irakurlen batek kexa bat eukiezakela bukaera honekin, baina izangoa ja bere misioa bete berkou, ez? Bere misioa bete berkou, hortako laguntzaile berezi bat eukiko, vampiro hau. Eta bueno, abentura pila bat gertatze eskio, aurreko baten lagun batek esan zian, gauza pila bat gertatzea liburu hontan, toki ezberdinetara bidaiatzeue eta alde hortatik etengabe sorpresaz beteta daun liburu bada. Eta, ez nahi gehiagik kontatu. Ez que bai zuzentatzean, ja 3. izan da, haste manaiz kontatzen, spoiler batzuk iteitu ja terribliak. Junite zaigu mingainetatik, ez da junite zaigu pixkat. Bai, baina, bueno, pentsa berdeuna da, Amalurren bila doala, eta Amalurrez barkau, Marin bila doala, Daman bila doala, eta badakigu Dama ez dala personaje bat nahi deunian agertzeana. Osea, agertzea beak nahi badu, eta beak nahi dunen aurrian. Orduan, karo, kosta ingo zaio. Topatzia Dama eta horren bitartez Amalurren gana iristia. Eta Martin nahi bukatuta daola horrela, ja gustatuko zitaizun telesail bilakatzia, edo... Telesail baino pelikulak. Baina, hoxe, gustau izango zen Kristona. Ez dakito handikan badakaun dirua hor da ona iteko, osea, Euskal Herrian... Zerbaita hundilana ez oin orduan, ez da? Bueno, azkenean pelikula garatzeko dirua behar da, ez da? Dirua behar da, eta gero... Laguntzak behar dira. Fantasia dago momentuan, eta izaki mitologikoak agertzeraian momentuan, azkenean horrek eskatzeizu VFX pila bat, FX pila bat... Zer da VFX hemen gu... Azkenean, postprodukzioan, balantzean, zuk oain esatezu oain, dibujo animau asko dago pelikulatan, de repente hor mendiba jarri due eta hor plaza bat baino ez dago. Hoi edanak VFX-eko taldiak iteitu, eta gero hori edia orduak, espazio horiek moldeatzen edo modelatzen, ez? Personaje horiek, eta gero, hori... Jende guzti hori lanian eukitzia diru asko da. Eta danetik, ez da? Claro.
hori da. Perretxiko hemen, botan abazu gainea. Holaxe, bale. Eta dana elkarrekin murrizten jungoa. Ze ona. Egarra itxura hartzen nahi da nau, Bain, xosito esibiltzeko gatza pixka botako jot. Nei Vale. gatza asko gustatzei. Gatza. Ez da ona. Gu ez geha bate xosituak, ez da? Nire... Zeu ze falta zaila honean, tak, gatza puntu eman da nola berazten dian errezetak, Bai, ni... Zudi gabe. A ber, oain oso gatza da oso demonizauta, edo ez da egin nola esan, baina... Jendia da, demonizauta. Hori bai. Gatza beti ona. Nei Dire, beti- zoze goztea eta uretan da. Ura azkenian, gaina iturriko ura, triste tortzen dala. Ez bai oso gatzik botatzen. Egozten bazu gatzi gabe, askotan, Bai, zer da? galdu iteu. Guztiz. Barazkik eta galdu iteu, behain indar guztia. Bai, Arrai bai. bat, imaginatu, itxaskik egostituzu iturriko urakin, Ja, eta Bai, itxasoko bai. urakin egozi beharria. Ja, hori zateu, Bai, puntxua da itxasoko ura. Itxasokotik hartzen bazu ura, ateatzen zaizu, bai, ez dakit. Zoragarria. Honek, orako, lanpernak edo langostino batzuk, bere puntxuan. Bai. Oso ona. Bueno, eta, bakite, telesai bat, piztiak, ez da, ibilizeala hor topera. Primizia dakazu, Zuzendari bezala, A ber, nola izan da guztia? Beitu, dana hemen hasi zan. Bai? Bai. Ai, Eta ama. gaur goguanakan, honea bueltatzeko, zesanun, eskertu berdizut. Ze hemen hasi zan... Denoi, denoi. Danoi, bai. Hemen hasi zan pixkat mamila edo serie horren, base honolako gogo bat, histori batzuk kontatzeko, baina txerrikumian arira, ja Bai. esanun, ez hau graba inberdeu eta honek izan inberdu. Osea, txerrikume honek beste bizitza bat merezi du eta ze gertatuko litzateke, ez? Eta orduan ja mundu surrealista baten sartu nun historia hau dana eta hortik abiatuta... Eta zin da, historia, txerrikumiana da historia? Ez. Txerrikumia protagonista da, edo? Ez, baina protagonista da baserri bat, Bai. eta baserri hortan 1623an gertatu zan gauza bat. 1623. 1623, ez lehenu eta ez geru. Vale. Eta, hoi idazten, denbo hango zinan, ez da? Nola intzen hori idatzi, eta nola lortu dezu hori bai, telesai bilakatzia liburuti pasatu gabe. Ba, beitu hori justo izan zan, ETB atea zitun, deialdi bat ateazun, telesai berritarako, telesai laburretarako. Bai. Hau izangoa 6 atal izango ditu, eta 20 minutuko iraupena izango be. Orduan, ja dago grabatuta, Bai. grabatu urrian, eta marrian bukau genuen grabaketa. Vale. Eta montaiak eta inbiardia oain montaian gaude. Vale. Dakau kozinero bat, Joseba. Bai. Eske hurrena kozineroak etorri behar du, honea. Eta kozinerua, baina zein, lantaldeko kozinerua? Ez, zuzendari, bi zuzendari ongea. Bai. Ni eta Xanti Rodríguez. Eta papeletako bat kozinero bat zan, hau da txerrikumia prestatzezun kozinerua, eta ari kozinero horrek Xantikin du, beste Baina zuzendaria. zuk erakutzeko zenion nola egin txerrikumia, ez da? Enitzan goratzen. Kantxil, amar. Txintxilika daude, zailuak. Ze tentzio pasanun, enitzala goratzen, hau nola ingenun. Asko gertatzen zailo, hemen noten dia zukaldatzen, Bai. eta bukatzen denean nola indeu. Bueno, telebistan ikusiko zailua, Hori da. eta venga, aurrea. Ez, bakarri goratzen itzan crash horrekin, Bai. eta nola gau bertzuen hankatxuak protegiu bertziala. Bai, ez erretzeko puntxak, eta... Horiekin goratzen itzan baina nintzen ezertan. Hola izan zan, bai. Una. Eta goxatu dezu, hoi gehiago Bai. idazten, edo gehiago ja... Ba, beitu, hemendik nahi diot... Grabatzen edo guain ja gehiago ja montaia egiten. Lantaldia izan da kristona. Zenba lagun egon zateo. Ba, danea aktoreekin eta danakin... Ia 70 persona edo izango ginen. Gehiago zeuain, ba VFX famatu hori iten nahi da ekipua eta horrere atzetik postpron jende pila badago, baina lantaldia izan da kristona, grabaketa izan da kristona, grabaketa dana dia gogorrak, badakizizuk hori, baina, bueno... Hemen ondo pasatzen dugu, Bai, eta guk... Gio ja pelikulak eta telesaiak eta historiorik ja pixkat,
zuzendari jarte zategola izan behar dula, gu hemen pixkat gure bola biltzen geha eta errexako izatea igual, ez da? Ez pentsa, nahiko ondo pasadeu, Bai, baina utzi oso libre zuzendari bezala bakoitzein nahi duen esaten, osuk taka hau esan behar da. A ber, ni beti izaten un, oso ondo da hori, baina hau nahi dut. Baina, bueno, utziten hilen iten. Ez, a ber, oso ambiente politia aukideu eta oain gozatzen egia urrengo fasiakin, dalaia, dana forma hartzen, eta hor, bueno, beste lan batzuk sartzen. Gure hemen gertatzen zaigu, gidoilari gauza jartzeu, zuzendarik beste bat esate eta gu beste bat iten dugu. Seguri beti gertatzea. Aurre. Eta zein dia bertaneko aktoriak? Iraia Elias da protagonista, Iraia Elias eta Inigo Aranbarri, eta gero ja, Junen Ogeira sekin gau txerrikumian kapitulua, dao Ainhoa Alberdi dala personaje hola nahiko berezia, esango genuke, Lore Alberdi, Nora Naranjo, dao Miren Gaztañaga, Erika Olaizola, Xanti Agirre Zabala, illa 30 aktore. Xavier Jabato, bai. Zeate aspertuko. Ondo pasa ezue, garbi dago, hor danon arten, azkenen. Eta zen baden bora iraundu grabaketa honek? 5 aste. 5 aste, 5 aste. Gaina eski hor jartzen zate eta dinbitan ba, 5 aste, baino... 5 aste, 4 kilo. Arratzalde, goiz eta gau hileia ez da? 4 kilo galdu ditut. Bai, Osea, gaurko patatak eta... Errekuperatzea. Zoze, bai. Vale, eta mankai, nune hongo da ikusgai hau? Hau primeranen estrenatuko da, bai. Estrenaukoa 2026an, oandikan ez dakigu exactamente noiz, baina 2026an, martxua, hasiera xamarrian. Neuan. Oandikan orduak endu baino lehen lasai etxen ikusten, ez da? Goxo. Eta bildurrezkoa da, Bai, Zige, goxo, eta igual susto... Umentzako ere bada, o helduentzako bakarrik izan... 16 urtetik gora. 16 urtetik gora. Bai, 16 urtetik gora. Bai. Bueno, lagunak, hementxe, ikusi zuen nola idan murrizten, itxure harra, gehingo jau piperra pixka bota, ziazerbak momentu baten ningo dia, pinazik ja xigortuta azkau, eta geho feta gazta jarriko jau. Batatan gainen, eta geho holandesakin jarriko gea ere bai. Bitarte ningo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, amai estudioa jungo gea, beakin beti ikasten gaude, etxeko gauzak denak txuku neoteko, ea gaur zerrekin datorren. Kaixo Joseba, eguerdion, ezautzen hauzte, Amaia naiz, barne izinatzaile eta hemen gaude askokin, eta gaur izango deu sukalde gainei buruz, antolakuntza eta diseinue. Entzimeri da sukaldeko bihotza, eta da gelan oieiki bezala, sukaldien entzimeri jasota eukitziek, txukun eukitziek, etxeu harmoni hori lortzie. Ne honek ez du nahi izatie entzimeri utzik euki berdeunik. Entzimeran gauz bakoitzek bere tokix euki berko. Lehenengo funtsesku lehen etxiko deu. Hau da, ingo deu aukeraketa bat, zertan benetan egunero berdeuna eskure eukitzia eta zeinez. Ondoren, soberakinak kendu. Hau da, balimauke deu, zartai bat, ja, dana peatzezakula, hori bota eta atzenin hola jungo baitare tokixoiten, barun gorde horretion gauza xanatako, kajoietan da armaiutan tokixokitzeko. Gero laneko eremu banauko iteu, batetik eneuko deu, garbiketako eremu bat, regarin inguruen, toki pixket lagako deu. Gero laneko eremu bat, importante, atzenin sukaldatzeko berdeun tresnak eta tablita ondo kabiko zakun toki bat. Eta gero, egixe da askotan, kafeterak eta trastiek eukitzit eula, elektromagailu txiki hoientzako, zona bat lagako deu, tipo desayunador, olako entzimera, zonatxo bat lagako deu, olako tresnak lagatzeko. Behin ja, ere mosek marka hori egunin, da eraki egunin zehatatze deun, importanti da baita ere, kanpun lagako deun horrek, visualmente itxure politieteko, dana bat tonotan jutea ez, bali mauzke deu, kafeteri, tostadori, eta bakoitze kolore bateko ez izetea adibidez, o gatzan potia eta berbali madeu, daude pote polipolitiek, eta bezerukin, diseinukin egunin, behitze deu, gatzan potire bai, zenolako edan, eta kanpun diseinukin bat etortzia. Kainin jartzion gauzek, izen laikebe, funtzionalak eta baita ere estetiku. Erabile ekiteu badezuk asko epintziteu, apala irikiek. Apala irikitan ipinile ekiteu, batetiken tarrotxuek, eta tarrotxoietan kafien kapsulak, o gaietak, o egunerokotasuneko trasti gordela ekiteu,
Baino gero, ni bai bultzako zaituztertela ipintzea baitare, kuadrotxuek, landarak, gauzek, gogu matibuenak horreoteko eta jantzingo iguenak gure zukaldie. Zukaldie txukun mantentzeko, baitare, jakin goztu bezala, eragin handixe duke, ze almazenamentu dauko ezten. Almazenamentu ni beti kajoien aldeku naiz. Ze azkenien kajoietan, beti izate duen bezala, trastik kajoia ertengo dugu, eta trastiek eskuragarri eukiko jau. Eta beti hola traste geixo sartuko zaskigu, ze ez dut bat bestin atzin gordeko. Era horta, lortuko duguna da, modulo alto gutxi eukitzi egixe da, zukalde txikitan betire sartu inbertzatzea, baina ingo debena da baitare, zukaldie txukuno ikustie, ze ikusikoa traste gutxio. Hori bai, utxik eukiberko genuken eremue izengoa, laneko eremue. Hemen 30-80 zentimetro, utxik eta libre. Beti laneako, libre eukitzeko. Hala, gauzek atatzen aztegan momentun, ez dauke duk gauzen mogitzen ibili berken. Antolakuntza gordi mantentzeko, pixket, emango eskizutut aholku batzuk. Batetik, zerbait erabiltzen bali madeu, erreza da baino, berrize beretok isen lagatzie. Gero, zukaldatzi bukau ondoren, beti pasara bat eman, eta gauze pixket beretok isen da dezela ziurtatzie. Eta aztero hartze bali maiteu, 5 minutu, berrize, pixket aldeintzen jundizen gauzek, eta pixket mogitzen jundizen gauzek berrize beretok isen jartzeko, eta txukun eukitzeko, hola lortuko deu, gure zukalde hori betire txukuntasun hortan mantentzi. Bueno, Joseba, espero eta aholku hauekin hemendiken aurreatanok entzimera txukun euko txustela. Eta dakizte, nahi aztenako, Amai Esteroko sare sozialetan gaude, o askotiko ofizinan topako gatuzte. Urren arte, eskerrik asko! Aupa, Amaia eta mila esker. Ze adibide ona jarri ezun. Oia ingabe balin badao, gaizki. Oia beti txukun jarri da. Eta zukaldeko maigainek ere bai? Hombre, hori... Beti txukun. Bestela gero, eta beste katxarro, eta ez ditugunak erabiltzen, kendu gainetikan. Mila esker, eta urren arte. Zure aholkuak egintzuteko zai hongo gea. Betu hau zeitzura hartzen nahi dan, Kristona, osea da... Karamelu ateatzen nahi da hemen, Gauza, eharra. Bai. Bueno, inberde duduna da guain hemen. Zia zerbait pixka moztuko ditut bertara bota, zeituan ingo diala, pinasek eta feta gazta. Eta zuk ingozu saltza holandarra. Bale? A ber. Normalen iten da, esan dizuten bezala, gurinakin. Bale. Gurina iten da klarifikatu esaten dana, horko uraketa kendu, eta gero gurina botatzen, gorringok arrotu iten dira. Baina gaur ingo deu, oleioakin. Bale. Orduan, ingozuna da, hemen zuringok eta hemen gorringok. Bale. Eta gorringuei botako jozu, anetan ostotxe batzuk, botako jozu baitare. Limoian azalan birrindura eta limoi erdin zukua. Hori gorringuai. Hori gorringuai. Eta gero hori nazten dezuola pixkat, eta hori txuritzen hasikoa, eta txuritzen hastean ian, oliba berdina botatzen jungo zea, txak, eta pixka ligatuko zu hori. Bale? Venga. A ber, Nola banatzen hori ondo, ez da? Bai. Venga, ekin. Bai. Zure kontu. Bai. Onire, vuelta eta vuelta. Oain de repente igual, ahi ama, baina ez. A ber, hau. Ondo. Zukaldene aritzezea orduan, ez da? Gustatzen zait pila bat. Egia da, gero pena matitela ez eukitzia denbora dedikatzeko, baina jo. Baina jendia esateu, denbora pasatzia zukaldian da, denbora ematia zure bizitzai. Hala da. Eta zure ingurukoai, eta onduan daun nahi, eta maite jozu nahi. Bai. Jo, ni gaina beti naiz, ez da, maitasuna adierazteko modu zoragarri bada, norbaitei zerbait kozinatzia. Norbait etortzea txea, eta pizza hoditako plastiko tenen labea sartezu, eta horiek maitasuna, bentsat zoze goxatu, gixatu, arrozear batin, arrauta pregitu eta kiston irugiarra erosio, Irugiarra gauza goxua. Zaten kriston txarra dala, baina. Ni usten dut gauza hona dela, baina dana bezala izan behar dula jasangarria, leku eharrian erosi, animalin ongitzatean zaitu, eta hoi dana ondo balin badao, barroa, Guztiz. Bueno, hemen, jarraitzeko. Barkau, Joseba, Bingaine jarraitu behar dugu ematen, zure gauza gehiago, ez daki gauza gehiago. Bota pixka gehiago, bai. Hola, zapore pixka temango jo. Eta mostuta edo olaxe osoik? Hola, pixketatxoak, hola, oso ondo egiten izan bezala. Hau bai, ez detela inoizin. Ez? Nikite eta aliolia. Vale. Nere txian nahiko famosua aliolia. Eta zitezu, birrengailuak initen dezu edo, morteroakin? Morteroakin iten lehengo zea, eta gero... Batzu ja ondo... Bai, hori da. Eta olio. Bai, alioli benetakoa. Bai, benetakoa.
Ezkenik hori esaten, gaina alioli benetako egiten dezunean, iten dezuna da. Gorputza gehiago zaitu, zeatik nola pikante daun eta potente daun, zaiten dezunen, gaur egun iten aliolia, maionesa, batzoi duna, azkenien jaten dezu, bueno... Kriston... Gehiagi. Hemen ere pixkat, Zola... Bai, pixka bota, erditik moztu eta azuku pixka bota. Vale. Bueno, eta esaten duen bezala, artista guztik, beti ziozekin zaudetela esku artian, guan ja, montaia egiten zaudela esan dezu, telesaiana, Bai. baina, segurure eskuartian beste ziozeukiko, zuza, labetik atea eta dakazu ja... Bai, ja trilogia bukau da, ja bestia ia montaia bukatzen, hoi bukatzean ian ziozerrekin jarri berko zea, ez da? A ber... Hor ja zaude, seguruna. Idea badao. Idea bat badao... Beitu, egia esan bizu, bi idea dazkat. Vale. Bi martxan, burumbu. Martxan, oa indikan, denberdet pixka zea, baina badazkat bi, bat da liburu bateako, novela bateako idea, hori helduantzako novela bat, eta gero ja dao beste bat, pelikula, bueno, baina hori ja, a ber, hori ja ez da bat errexan. Baina, bueno, bada hor zerbait, bueltaka. Vale, aizia eta pelikula hortako zea aizia, o gidoiak prestatzen, edo iten, edo... Bueno, hauzan idea bat, oindala urte desente nakana histori bat nahi nuna kontau, benetako gertakizun batena, eta oain bat forma hartzen hasi dana gidoi moduan. Orduan, mani normalian iteitutena etortze zaizkiten ideak, ja azten nahi zidazten. Eta dazkat, ordena horian ez dizen bat Word, hola, bazan behin, ta. Hola, baina, bueno, ligatzeko zerbait... Barkatu, barillatxua. Barilla edo, bai, ez? Bai, barillatxua hemen. Nire barilla. Hau. Kenduko jot, Pepita. Pepita, oso ondo. Pepita, ez teu nahi, geho, hauan topatu. Ez. Hau eranea, hau listo. Eta hori, guen hori pixka txuritzen hasikoa, kolori aldatzen jungo zeio, gatza bota berdio, bakit esan jazu gaina xosita ez daizula gustatzen initzia. Gatza botako jo. Eta, gero, hori pixka txuritzen hasten nien, tak, lau tanto, ta segi. Lau tanto, ta segi, hola, lo ditxu gelditu arte, bale? Bale. Bueno, eta musika. Musika ze, baztertuta aldakazu edo jarraitzen dezu zure talde, baki talde txoa bazen dula ez da, ba? Bai, taldiak 20 urte intzitun. Eta 20 urtekin funerala ingenion. Ah, bai, Bai. Funerala ingenion, justo gaina, oindala 2 urte abenduan. Baina Jesukristo bezala berpiztu aldu edo... A ber, momentuz ez, baina, bueno, hor badao... A ber, beti gogo bat, ni violinista naiz izatez. Orduan, musikara itzuliko banitz beti pentsatzet, zait, orkesta edo kuarteto edo asko gustatzait musika klasikoa, ala da. Bai. Eta bueno, horrea jute zait, begia, ez dakit. Baina ez dakit. Hemen, zenbat gehiago? Bota pixka gehiago, bai. Oso ondo zoaz. Hemen ingotena da, behitu, bat platera eratuko deu, hartuko deula gaur, aldatzearen pixkat. Horredak aitxura bat. Behitu, Zendet honi zulo pixkat imer diotela, bat egingo jo zulua hola, pixka gehiago sartzeko. Vale. Egegi gabe bestela gero eroringo zaigu. Eta hau, baka honea botatzea mamila, ez da sekretatzen. Vale, horrela xe. Eta guain hemen ingo deuna da, hau, bat jarri hemen. Eharrein diauna gaur, Bai, zeharra dan basoko gauzak, osea, perretxikoak, gauza berezia. Bai. Gero batzekuak. Zora garria. Horrela, xe. Bueno, eta zita handi bat, Durangoko azoka, Eta beste zita handi bat, abenduak. 18, badakizu zer datorren? Maratoia, EITB maratoia. Eta aurtengo leloa, bizi bedi eta bizi posa. Eta ze garrantzitsua dan, basartzaroan fuerte oteko, ze gauza inberdian, nola inberdian, eta hori dan aztertzeko, badakizue, dirua behar dela, eta danon arten, sartu berdeula hor xoxa batzu. Eta bizumak eta danak martxan daude, eta lehen nugo sartzen bazue, bakero ezkia presak abiliko tameirika. Hori da. Bueno, ikusezu ze patata eharrein deun hemen, Buah, honedaka. Betu, gaur, hartuko puxketa batola desente handila, gaur perexila jarri berren nola hori dakan, hoxe jarriko jaukero hemen gainen.
Bitu ze holandesa berezi jain deun hemen, Buah. Ai, ama. Bueno, Mankai, mi esker. Ez, mi esker Itetuzun zuei. gauza guztiengatik, euskeraz, gutzako, jarraitu goxatzen, da gudanoi goxatu arazten. Jo, eskerrik asko, placer bat. Eskerrik asko. Eta zueke jarraitu sukaldatzen hola ederki. Mantxe gaur egun ikusi eta mantxe hau jaten gelditzeko. Hombre, Epestia ingo dut, Ini. Eta hau sobra etxea. Hau. Hau.